Txalo artean sartu da Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohi eta politikari independentista erbesteratua Bruselako Tons hoteleko aretoan. Sánchezen investiduraren baitan aritu da azken egunetan, Yolanda Díazekin hizketan, investidurarako Junts alderdiak eskatzen dituenak negoziatuz. Gaur, argi utzi du errepresioa amaitzea eta amnistia lege bat ezartzea direla Juntsek eskatutakoak Sánchezen investidura negoziatzeko. Espainiako gobernua kolokan dagoela esan du eta bi aukera ikusten ditu, batetik blokeoa eta bestetik ituna. Gaineratu du bi jokalekuetarako prest dagoela. Que si hi ha acord, aquest ha de ser un acord històric. Un compromís històric. Un compromís com el que cap règim ni govern espanyol no ha estat capaç de fer realitat, malgrat alguns intents, des de la caiguda de Barcelona l'11 de setembre de 1714 i el decret de nova planta que va abolir les institucions i les constitucions catalanes i que va iniciar la persecució de la llengua catalana. Per tant, no sorprendrà ningú que digui que avui no existeixen les condicions per arribar a aquest gran acord. Arratsaldeon, ikasturte berri hasi da eta kurtso honetan lab sindikatuak izango dituen lehentasunak iragartzeko prentsaurrekoa egin dute gaurkoan Bilboko egoitzan. Negoziazio kolektiboan borrokak ugaritzearekin batera lan eta bizi baldintza duinak bermatzeko aldaketa politikoen alde egingo duela adierazi du. Enpresa handiek eta finantza erakundeek, bankuek, geroz eta irabazi handiagoa dituztela, eta guzti hau gertatzen ari da politika birbanatzailerik ez dagoelako, ez aberastasuna birbanatzeko politikarik noski, eta ez ere lana banatzeko inolako politikarik, ez? Eta azken batean, langileok bizitzen aian prekarizazio eta pobretze prozesu honi muga jartzeko gaiden bakarra edo muga jartzen ari zaiona langileen mobilizaziorako gaitasuna izaten ari da. Eta urtengo kursuan ere, gure egiteko nagusia, langileen lan eta bizi baldintzak hobetzen jarraitzeko, hori izango da, ez? Langileen mobilizazio gaitasun hori aktibatzea eta astintzea. Euskarari dagokionez, Ipar Euskal Herriko ikasleen eskolara itzulerarekin batera, Frantziako Hezkuntza Ministerioak euskararen inguruko datuak plazaratu ditu eta ikasleen 78%, ez du inolako harremanik izaten euskararekin eskola orduetan. Ama eskolan eta lehen mailan 43% izaten dute euskarazko irakaskuntza 2019arekin alderatuta 2%. Igo da, baina derrigorrezko irakaskuntzari dagokionez, gehiengo handi batek frantzez hutsez jasotzen du irakaskuntza. Sail elebiduna ere bada eta ia 7.000 ikasle izaten dira. Bihar zehazkak prentsaurreko baten bidez ikasturte hasierako datuak emango ditu. Eta euskararekin jarraiki Gasteizko Udalak euskara ikasteko 900 plaza eskainiko ditu datorren ikasturtean. Irailaren 13 arte izango dute izen emateko epea zabalik. Ikasi eta bizi euskara giro onenean lelopean aurkeztu dituzte aurtengo ikastaroak. Izan ere, herri erakundeon ardura da euskara ikasi eta euskaraz bizitzeko aukera sustatu eta eskaintzea. Ikasleen 73,9% emakumeak gara. Hortaz, emakume arabarrak zoriondu nahi ditu euskaren ikaskuntza lehentasunezko kontu ikusleagatik. Euskararen erabilerak bilakera positiboa izan du Gasteizen azken hamarkada honetan. Orain, 40 urte euskaraz hitz egiten zuten pertsonak 5% baino gutxiago ziren. Gaur egun aldiz 30% dira. Guztira, 39,5 kartzela urte eta 45.000 euroko zigor ekonomikoa. Zigor eskaera horri aurre egin beharrean daude 2016an EHUko Leioako kampuseko ikasle grebaren harira atxilotu zituzten 5 gazteak. Irailaren 27an epaituko dituzte. Desordena publikoa,
autoritatearen aurkako atentatua eta lesioak egozten dizkiete. Azken delitu horrengatik zehazki, 2 gazte daude auzipetuta eta horientzat 17 urteko espetxe zigorra eskatu du akusazio partikularrak. Abuztua oro har hilabete kaskarra izan ohi da enpleguarentzat eta aurtengoa ez da salbuespena izan. Langabe kopuru handitu egin da eta txikitu berriz gizarte segurantzaren afiliazioaren bitartez zenbatutako langile kopurua. Leire Martínez. Ezagutu ditugu abuztuko Nafarroako langabeziaren datuak eta lerroburu bat aukeratu beharko bagenu hauxe litzateke. Nafarroan kontratatutako 4 langiletatik 3 aldi batekoak izan dira. Enplegu zerbitzu publikoak argitaratutako datuen arabera, langabezia ez da jaitsi, eta langaben erdiek ez dute langabezia prestaziorik kobratzen. Eta langabezia tasari dagokionez, 9% izan da. Europar Batasunekoa baino askoz handiagoa. Uztailekoa aldiz, ia 6%. Kulturarloan berriz, Anima Deba jaialdiak 16. edizioa ospatuko du irailaren 6-tik 9 Deban. 83 herrialdetatik jaso dituzte lanak. Ongetorriak arratsaldean gaur albistegira. Gaur goizeko 11etan egin du agerraldia Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohi eta politikariak. Junts per Cat alderdiak PSOErekin balizko inbestidura itun bat erdiesteko baldintzak zeintzuk diren zehaztu. Que si hi ha acord, aquest ha de ser un acord històric, un compromís històric, un compromís com el que cap règim ni govern espanyol no ha estat capaç de fer realitat, malgrat alguns intents, des de la caiguda de Barcelona l'11 de setembre de 1714 i el decret de nova planta que va abolir les institucions i les constitucions catalanes i que va iniciar la persecució de la llengua catalana. Per tant, no sorprendrà ningú que digui que avui no existeixen les condicions per arribar a aquest gran acord. Eta gaurko agerraldiaren bezperan, Puigdemont eta Yolanda